Eta turroirik eta jaten zan orduan? Bai. Bueno, gutiko bai kartuzun da. Zubie. Eta zer zan hori? Turre mazapan bat, zua formatik. Hoi badauz, Bai, kajatxu berrez aputek. Bai, batzuetan, egon ziren, zube formi eta ende zubi esateagon. Bai. Zubi eba izan mazapan bat. Bai. Nasa izan, umi eta izateagon. Nero zizen, zantzu ditzen, zan tipikuna gani. Kompota de bai. Kompotea de bai. Kompota. Ni derreo komputera, kompota jaten gaur egunien eta kompota. Bai. Zagarraz edo madariagaz? Zagarraz. Ni ditzor. Nik izan, Nik erazen zentu goien. Bai, eta horretik urtero patela putzen zuen. Eta atrapoz aputzen zuen, zerrek urtero patela putzen zuen turroerez. Baina bezetu gozo da. Patela ez que gura nahi berra ekuten zuen. Argozi mizik nahi berra kozinera ekuten zuen, ziertaren nata. Eta orduan nahi berra aukera gaitxua erosteko, zio zer.